Azken boladan, hitzetik hortzera entzuten da literatur munduan autofikzioa kontzeptua. Antza denez, ugaritu egin dira autofikziozko novela edo narrazioak, hala munduko literaturan nola gurean. Hala baina, baldakigu benetan zer den autofikzioa. Ze zaugarri bildu behar ditu testu batek autofikziozkotzat hartzeko? Baldago definizio zehatzik ematerik. Autofikzioa da hola labur esan da eta umore puntu batekin egileak bere burua novelaren barruan sartzen duenean beste pertsonaia bat bezala, baina egia esan beharrean gezurra esaten duenean. Autofikzio izango litzateke nik uste dut autobiografiaren eta fikzio hutsaren arteko bide bat, ez? Pixka bat irakurlea izten duena kilinkan eta jakingurean. Zer egiten du nobelagile batek autofikzioa egiten duenean? Egiten dena da, zu egilea zara eta sartzen zara nobelan beste fikziozko pertsonaia bat bazina bezala. Autofikzioa da kasu guztietan narratzaile batek bere izen propio erabiliz egiten duenean fikziozko zerbait. Badirudi teoriko batzuk esaten dabe, hori zela baldintzarik nagusiena, izena agertzea. Orduan da, prozedura bat, 20. mendearen bukaeran, erabili dena, eta oso lotua dago, sinesgarritasun faltarekin. Literaturan, fikzio hutsa idatzi da, eta fikzio hutsa, krisi batean sartu da. Orduan, autofikzioak egin nahi duena da ekarri berriz ere lurrera, ez, nobelagintza eta sinesgarri bihurtu. Bueno, nik uste dut iritsi pertsonalak indartzen hasten diren momentuan, orduan ere indartzen da nitasunaren literatura bat. Eta iruditzen jata autofikzioa indartu dela nitasunaren literatura hori egiten ari delako jente asko. Ez eta Roland Barthesek esan zuen ezin zela lehenengo pertsonan idatzi, ez? Gaur egunean blogetan, Twitterrean, Facebooken, jendeak lehenengo pertsonan kontatzen du. Kontatzen du egia ala erdi egia. Bere buruaren irudi bat sortzen ari da, ez? Une oro, egunero. Autofikzioak badu honekin zerikusirik, ez? Bada itzulera bat lehenengo pertsonara, bada itzulera bat norbere gauza kontatzera, baina argi izan da hori, ez? Eraikitzen ari garela irudi bat, agian fikziozkoa dena. Gauza berria dela badirudi, naiz eta gertatu izan diran elementu autofikzionalak aspalditik, literatura klasikoan ere badira autofikzioaren ezaugarriak. Kasu honetan, ikusten dut, La Lozana Andaluzan deitutako novela batetan, narratzaileak berak bere ahotsez eta bere izenez hartzen du parte kontatzen ari den historia. Adibidez, novela pikareskan badira, autofikzioaren adibideren bat edo beste. Zenbaiten ustez, autofikzioaren hau moda bat besterik ez da, merkatu editorialaren negozioaren mendekoa. Hala ote da, bolada soil bat urte gutxiren buruan ahaztuko dena? Autofikzioa ez da moda bat, da behar izan bat. Reakzio bat delako aurretik idazten zen literatura guztiari. Erreakzio bat da 19. mendeko literatura klasikoari edo egilearen irudi anpatu horren kontra doa zuzenean. Pentsatu behar duzu euskal literatura, baina autobiografia gitxitxu egin dela. Nabarmen dira Gerra Zibilaren inguruko autobiografiak. Baina bestelakoak ez dira horren beste, Burundaka Mikel Hernández Abaituak egin zuena. Baina azkenengoko hiru lau urteotan, ez dakit Peio Salaburu, Konintxe bertan argitaratu dau autobiografian eta kronikaren artean mugitzen den liburu bat, aspaldi Miguel Sánchez Ostizek egiten dau bere egunerokoaren argitarazioa. Bueno, nitasunaren inguru hortan bai autobiografia eta batez ere bai autofikzioa uste dut indartzen ari direla. Neurri batetan, pertsonak nolabait esateko bere irudi propioa gizartetik edo taldetik banaturik agertzen duenea. Nik bi egile azpimarratuko nituzke, bat da V.G. Sebald, idazle alemaniarra, bera teoriko handia izan zen eta autofikzioa
ba, aldarrikatu egin zuena, erabili eta aldarrikatu. Eta gero Roberto Bolaño. Roberto Bolañok ere asko erabiltzen du, bere burua sartu egiten du nobeletan, baina kontatzen duena ez zaio benetan gertatu. A ber, iruditzen jata behar bat gaur egungo euskal idazleen artean, Bila Matasek duela ikaragarrizko jartzuna, eta Bila Matasek moten da horrelako adibide nagusi bezala, ez da. Baina Koetzeren kasuan ere badago autofikzioa. Argi izan behar dugu gauza bat. Autofikzioa ez da egileak bere burua soilik azaltzea liburu batean. Hori esan da, edo kriterio hori erabilita, Etxepare ere autofikzioa egingo luke. Kontua da, oso kontziente izan behar zarela, baliabide literario bat dela, eta gainera fikzioa egiten ari zarela, ez? Nik uste dut, badirela, bueno, badauela adibide berezi bat, ez da? Gaur bertan, uste dut, Harri eta Herri irakurtzen ari direla Arriagan, eta hor badago Gabriel Arestiren poema famatu bat, ez da? Aki jaze Gabriel Aresti, zelantzan, Pérez y López marmolistas derio. Kasu hortan, Gabriel Arestik bere izena erabiltzen du ironiaz, nola baita esateko, bere poemaren barruan bere izaera bera, bere izena eta bere izaera kokatzeko. Egilea agertzea literaturan, bai, agertu da gure literaturan askotan, baina autofikzioan ikusten dut, ba ez dela hainbeste erabili. Bueno, autofikzioaren marka batzuk agertzen dira Bernardo Atxagaren obran, Soinu jolearen semearen kasuan garbia da, eta gehiago Nebadako egunak liburuan, nahiz eta Atxagari ez da gizte gertatzen jakon, eta ez du inoiz berizena agertzen, ez da. Nabarmena da Kirmen Uriberen Bilbao, Nueva York, Bilbao, hori autofikzioaren ez dakit, adibide berezi-berezia da. Adibidez, ni Bilbao, Nueva York, Bilbao idazten hasi nintzenean, lehendabizi fikziozko personaiak eraiki nituen, baina ez ziren niretzat sinesgarriak, dena gezurra iruditzen zitzaidan, ez? Orduan, esan duen, bueno, ba, benetako personaiak erabiliko ditut, benetako pertsonak, baina gero esan duen, baina benetako pertsonak sartzen baditu liburuan, ba, bueno, ni ere sartu beharko naiz, ez da? Egilea ez da hortik kanpo geratuko, ez? Egilea ere busti egin behar da. Norberaren, bere buruaren irudiarekin asko, lan asko egiten duen egilea da baita ere Iban Zaldua. Iban Zalduaren kasuan ere, uste dut badauela bere bizitza propioan oinarritutako zenbait elementu, baina gero fikzioz bihurtuta. Eta askotan ikusten da ba, bere narratzailearen atzean bere burua dagoela. Zenbat aldiz alduzu autofikziozko liburuak idatzi? Bueno, ez dakit, ez? Nire kasuan bi novela idatzi ditut, nolabait autofikzioa agertzen direnak, baina hirugarren batean ez dakit erabiliko dudan. Ze azkenean idazleak beti nahi du egin ez den hori edo egin ez duen hori egin, ez? Eta bueno, ba, beti ezin duzu baliabide bera erabili.